eta lako doinuen sanguratsuekin, ez dakit, A taldea izango ote den, edota gorritxoen taldea, emakumezkoen futbolak zeresana eman digu azken egunotan, zorionez, izorrezko danbatekoa hartu bazuten ere, Gipuzkoako emakumezkoek Zaragozan, Kataluniarren aurrean, tira, nork ez du men egingo futbolean bintzat, ze beste kontuetan ez dakigu oso ondo norgehiagok aurretan, Euskaldunak osasuntsuagoa dela esan genezake, analisia alakoetan nork egingo ote digu Iruñeastitz Gabon asteko eta behin zuzenean futbolari buruz, osasuna, reala, osasuna emakumezkoen futbola, zer moduzko osasuna du Euskal emakumeen futbolak? Bai, ondo goratu zego, ez da? Ez joko hau? Kaixo Gabon, zer moduz? Bueno, nik esango nuke ona egia da eta joaten baldin bagara